Bueno, nik uste dut desizio orduen eta oin ja batez, ez? Jente dago du algo bat erretxile eta hori argi da. Baina jente gehiena, algo bat erretxile da, baina ez diko kriterizio bat, diskutitako, zehaitik eta jarretzen egin. Eztabaida bat erantzun bali entzukontzekez, segantik estabezin ez nekar dukuetan. Esan gurot, ez dago ezer irakurri, dago porzentai altu bat, ezer irakurri ez dabena, eta lizera juten ez dana, eta sinesten ez dabena. Bueno, hori da, una masa, hori da, horrek ez deko kriterizik ez deken masa bat. Horri manen joilike, lehin egin ezpada besteko zabatek. Orduen, jente itxeuen, eta baina batzuk ardurutu ginen horregaz, kontzientzio ginen horregaz. Eta niri kostazaten, zenitzen batzarrak egiten politikari buruz, gure txie, marxismo eta abar. Gogoratzen az, hanguk aipatu duzen libruek irakurtzeko nik problema neukezan. Jode, nik eko inabesan zinen Akzion Katolikakue eta urtietan eta abar. Da kontzientziago problemakin, baina logikan, baina irakurren bizua, gitxienez, irakurren bizua soldan. Bueno, nire aldaketa izin zen, urtetan abeltxetik mesara nuela esaten, eskarneri, eta bueltan ordu errizero etxupastan zan etxeatorten nintzen, periodiko erosik gero, esan barik, nazelako mesara. Esan da. Hori, ja, eta urteaz. Bueno, niretzako oin da, zelan koño sinestulik jangoiko indan. Zelan koño izeliteke kristeue. Claro, bai, ulertzen dugu zondo eta hori. Jakineke, bai, zonkuero, claro, bakite ulertzen duzune, baina zenike sinestu abadien arti esatrateak hoizik eta berbeiten gabizen, ondino zelan jarretu leke. Anderman Terola esate baterako, Durango negozan, eta, bueno, bai, lehengo abariekin konparote, moderno ego esan, eta oso ondo komuniketan zan, eta abar. Baina, ointzu, bere iritziek eta ezagutu duaz, eta bai, abertzali bai, eta lana handizeken dau, eta endiau, eta bai, baina zinestute erligioaz eta eliziaz, baina hande. Ez egin zuzan dezu, hori zinesten duzunik. Hori ez da, hori egin zuzan, benetan zinesten duzunik. Hori, izango mezkizia, posibarrez dela gogoaz. Zenik benetan oneri buruz, erleginien buruz, deuket amorru deuket zelako kaltie egiten dau momentu betan be. Zelan aprobetxetan dan esatu PNV bat. Sois unos auténticos cabrones. Amparaos en la iglesia. Y hacen mejor que conseguimos votos.